Haur eta gazteak bereziki, denetara 25.000 lagun harrapatu ditu, baina aurtengo gripea ez omen da apartekoa izan. Gripea jota 129 gaixo etxeratu behar izan dituzte. Horien artean, nagusiak edo kronikoak 10-tik 7 txertatu gabekoak ziren. Hildakoen artean ere antzeko, horregatik berriro ere osasun sailaren deia. Aurre egiteko daukagun bide bakarra txertoa ipintzea da. Eta horregatik datorren neguan txertaketa areagotzeko neurriak hartuko ditu osasun sailak. Ospitalean diren gaixo kronikoei gripearen aurkako txertoa eskainiko diete hantxe bertan. Eta haurdun dauden emakumeak? Haurdun dauden emakumeen artean, pixka bat kultura hori areagotu behar da. Lehen etzen osasun arrisku talde, baina 2011-tik edo 10-tik sartu dira ikusi direlako kasu grabeak. Eta azken deia etxean bertan. Mediku eta erizainak gutxi txertatzen dira, 10-tik 34. Profesionalen artean ere griperen aurkako txertaketa bultzatuko dute datorren neguan.